Sembla que està aquí. A veure, bueno, este hombre... ¿Esto te lo has inventado o...? No, esto es una... ¿Es este? Bueno... Existe. Bueno, gracias a gente como Iñaki, pues posible da Moodle bezalako aplikazioak sortzea, eta gero ere, utako batzuk euskaratzea, gure kasuan, ez da. Formazioz filologa naiz, eta lan ez eta zea irakaslea, eta orduan, nik ez diote ze entendidu. Benetan ez da dizuet. Ondo, okei. Dicho que. Lo importante es que podemos llegar hasta aquí. Podemos llegar hasta aquí. Entonces ya hemos llegado, ¿no? Pide Lucía y no, ha llegado gara bingo. Ordun, hemen asuntoa da, behin, pues Iñaki eta Iñaki osalako pertsonek eta indutenean alako plugin edo Moodle osoaren edo parte baten edo garapena sortu dutenean eta gure esku utzi dutenean, gu amos ontara llegatzen gara lang.moodle.org. Hemen zer dago? Ez daite zuetako inork eta baute daukan esperientziarik online bidezko itzulpenetan, software, lokalizazioen, hor badira hainbeste plataforma gaur egun, hombre, hainbeste, badira bat baino gehiago, hoy no somo dan jarri da Transifex, por ejemplo, o aquel otro que decimos Majara, Juan Lauspaz, nahiko berdintzua dira, badira web aplikazio batzuk, web bidez hartzen zara, nabigatzailean bitxartez, eta han fitxategia badaude. Euskarazko itzultzailea, X aplikazioa sartzen zara, eta sistemak bat dizkizu aplikaziori dituen fitxategi guztien zerrenda. Bale, Moodle-en kasuan, lo he apuntado por aquí, porque yo no me acuerdo de estas cosas, 128, uste du diela, Moodle-en bertsio estandarrean, Moodle-en aplikazio diferenteak denera, banatuta dago, 128 fitxategitan. Horietako batzu dira sistemarenak, korerenak, oda, Moodle-en funtzionamentu zera. Eta hauek, txartzen nahi zenean, kore, ikusten da? Bueno, ba, hori, ongo dira ez da indik, ba, irurogei bat edo horrela, eta dira, Moodle-en funtzionan oinarrizko elementuak. Ez, ba, horretxu, antivirus, los blogs, egutegia, orduan, nizean nahi zenez, Euskara paketearen, hizkuntza paketearen arduraduna edo, niri beti hemen bekaldean, ahertuko zaitze bertzin den bertzio estable egon korra, azkena, zein da, gure kasuan da, 3.3. Hori markatze dizu defektuz, hori hor sartzen zainean. Orduan, momentu horretik aurrera, guk aukean dakagun, por ejemplo, osaketa funtzioa, hor badakigu, utzuli gabeko kateak badirela, aukeratzen dugu fitxategi jakin bat, eta gorde, atal irazu mesedez, fitxategi hori osatzen duten kateak. Katea esaten dugunean, esan nahi dugu, itzulpen unitate txikiena. Kasu batzuetan hitz bakarrekoa da, safe, gorde, eta bezatzen da, te kagaz, pero por las patas abajo. Dices, la madre que me parió. Esto que lo haga Iñigo. Orduan, honek, kasu honetan, ba, egun da, egotan magu eskate ditu, eta ikusiko duzuenez, oso luzera ezberdineko dira. Dabe dira, Moodle-en 3.3 bertzioko, osaketa funtzioaren, zara funtzioa osatzen duten euskal kateak, inglesez dauden katen, euskal ordainak. Bale, hemen berdez egon ezkero, bueno, hori txulita dago, eta utzik egon ezkero, ez da izatez dut ikusi, lena dakago itxulita, ezko oso zea gala, hor markatuko izo, hogei kate itxuli gabe. Bale, guk inaldugu hemen, nahi izan ezkero, ba, askotan, ba, gaztelaniaz nola eman dute zer hau. Bueno, gaztelaniaren Spain, jatze duzu hemen izkuntza,
sakatzen duzu, eta momentu hortatik aurrera emango dizu euskaraz eta espainieraz fitxategi hori osorik, edo ingles edo frantsesez, ez? Pedrok, por ejemplo, frantsesez oso ondo defenditzen zan, defenditzen da, eta askotan berak frantsesera jotzen zuen baldeak bazirelako, ez? Momentu hortatik aurrera, inaldu, itzuli zuzenean, aldatu, edo osegi lanean, ez? Eta aukeratu banaka-banaka fitxategiak, edo estandi, izkuntzaren, izkuntza paketearen zer, estandar guztiak batera aukeratu. Bale, hemen 128 fitxategiak aukeratuko izkit, eta aukera gehiago hemen klikatuz gero, bueno, ba, nahi dut, ataratzea, 3.3 bertsuan itzuli gabe dauden guztiak. Bale, eta nik hori, por ejemplo, askotan egiten dut, bertsio baten atarian, bertsio berri baten atarian, vamos a situarnos, a ver qué tenemos. ¿Qué tenemos y qué nos falta? También dices, va, 3.000 cadenas. Digo, ah, mal. Dices, va, te cagas, ¿no? O no, o mira, orun, edo zarkituriko kateak, zenbaitetan, bertxo batez digo este da, ba, kate batean aldaketak izan dira. Igual punto bat, edo mayúscula zer bat, edo puntua segunetak. Kendu dute, euskeriak izaten dira, edo ez, edo testu osoa. Osa, ezin zara fidatu. Txikikeri bat izan daiteke, edo beste erabiltzaileari agertuko zaio esapide bat, eta benetan, zero diferentea da, ematen duzun agindua hor klikatuz gero. Hauekin, inigo esaterako, hauekin dago obsesionauta. Bai, bera ere informatikaria da, ez? Entonces, claro, inigo azten da horrela, eta, bueno, zarkituriko kateak, hauekin txoratzen da, ez? Eta eti pentsatzen du, arriskua eta erabateko porrota gertatuko dela, eta dun, oi, asko, edo laguntza kateak baino ez. Bale, badakigu, elkarrizketa dialogo horietan, hartzen dira, fitxategia, baina gero, izapideak, baina gero asko dira laguntza aparte. Pero, oie, bakarrik, horren, hemen dago, ba, nolabet, itzultzaileari lana, arrezago edo egiteko tresnaren bat edo beste. Baina, Transifex edo lehen gori esan duzuena, hoien aldean ez dira asko. Hau ez dago pentsauta linguistentzat eta itzultzaileentzat. Hau dago pentsauta Iñaki bezalako jendekeriaren txat. Horban, karo, haiek kode, eta kodea, eta hor guztu da, eta ez da gizera, baina gara, gu bezalako jendearen txat, ze gertatzen zaigu, eta zi fexen, por ejemplo, honen onduan, agertu, lorpen kalifikazioa, inun agertu bat zaigu, lorpen, emango digu. Lorpen kalifikazio, itzuli badugu, emango digu. Orduan, nolare bait, ordura arte, itzuli dugunaren kontzientzia edo pixar mantentzen du, ezagut hori teknikoekin nola zaten den. Kez loke nos devuelve? Nos devuelve itzulitako kateak, eta ze porcentajean dauden horbiltzen diren, ez? El 90%, coincide el 95%, ez? Dala, ez una K, falta una K, ez? Un, karo, horrek ze egiten du, ba, guri lagundu egiten du, egin ditugun lehenko itzulpenak berriz ere erakusten digulako, eta zalantzak kasuan, login, logap, ez da, komo era, zaio hazi, edo, hazi zaioa, o komo mos puesto. Eta, karo, gauza batzuk, txorrada dira. Baina beste asko ez dira, eta 3.000 kate dituen zer batean, ba, koherentzia, hor dauden termino arteko, esapien arteko koherentzia, ba, mantendu behar da. Baiz, gero beste filtro batzuk pasau, pa mantendu behar da. Olako sistem... Claro, ez dizu laguntzaik ematen. Porque Moodle... Claro. Claro. Hori da. Bilatu, bilaketa egin daitezke... Gero, egia da, euskaraz itzultzen ari garen artean, ba, desenteko koordinazioa da, gola, eta desenteko antzera ari garela gauza itzultzen, generalean, baina ez beti. Aldeak, ba, laude. Ez? Eta somatzen da. Eta badia aplikazio batzuk, nik lehenko, file zail, ez, FTP bidez,
fitxategiak igotzeko eta webgune batera, euskarazko berzioa, esto quien lo ha producido, chaval. Eso donde ha salido, o sea, ez dinot gaizki dagoenik. Pero oso oso urrun gure Moodle itzultzen ibili garen aldean, oso oso urrun gure ohituretatik. Eta lotu elkarretaratu o ja, orrun bateratuta dago terminologia neurrendi batean euskararen kasuan, baina oraindik ere normalaren salde asko dago. Orrun Amosek abantaila asko ditu karatzaileen ikuspuntutik bildu egiten ditu plugin estandar eta estandar guztien kateak une bakar batean, baina itzultzaileontzat ez dauka arrastasun asko, ez? Honek esaterako badauka beste aukera bat Transifex esalako aplikazioak dakate glosategia, glosarioa egiteko modua, ez? Hor piltzen dituzu maiz esaten dien eta eman egite dizkizu aukeran. Ez deskoño, kai bien. Ez ez dago moela, klaro. Ez duzu inora jungabe, kanpora jungabe, ez? Orduan, bueno, zer gertatzen da? Ba, hemen ditugula sistemaren fitxategiak, eta ditiruro gehi bat edo izango dien, edo horren zera, eta gero plugin estandarrak, bueno, ba, zer egina, zer egin moduloa, baliabide bakoitza, ez, etiketa moduloa, baliabide, parkatu, zer egin moduloa, banaka-banaka gertuko dira hor. Eta hau denera, oietzek, baina gero daude, pixat inakik aipatu dituenak, ez estandarrak, eta hori dira milaka. Zos, nadie los ha terminado de contar. Son tantos, nadie los ha terminado de contar. Eta ze gertatzen ari da gurean, ba, por ejemplo, nik Xabi Pérez zigo izan esan dio dena, eskuntza zailaren Moodle plataforma horietan, karagarrizko distantzia mordo horiek egin dituzte, eta ze deiten ari dira, ba, plugin ez estandar pilo daukatik zelauta. Pilo. Eta ekuazioak egiteko editorean ez dakize plugin. Eta matematikak ikasteko ez dakize plugin. Eta ez dakize plugin. Horietanak inglesa ez daude. Horietanak euskaratu gabe daude. Zeratik dauden euskaratu gabe? Ba, guri inork ez digulako esan, batetik. Baina inork ez duelako hartu lana horiek itzulteko. Ez? Orduan, hemen dago komunikazio falta handia, Moodle erabiltzen dutenen eta Moodleen itzulpena mantentzen dugunon artean. Ramonek lehenko gunean, ba, EHUn, modulo bat ez estandarra erabiltze dute, eta ingles ez dago, edo gaztelaniaz, euskaraz ez dago lako. Orduan, kasu horietan, inbergunik, edo adierazi guri, Moodle ORG-ko komunitate, euskal komunitatearen bitxartez, eta bate matek erabiltzen badu, guk itzultzen dugu, ez dakagu bat ere arazorik horretarako. Bale? Baina, esan gabe ez da itzultzen. Ze milaka dira, nundik hasi itzultzen. Alperriko lana ez du egingo. Bale? Inigoren kasuan, Mondragon Unibertsitateak baditu, ba, ikastaro formatu diferenteak, ez? O baditu ez da gizzer, edo baditu... Kabe, inigo gok ez du, bueno, hauek, guk erabiltzen ditugu, nik itzuliko dituz. Baina ni harritzen nau. Olako jendea badala, aparte, erabiltzen ditu, baina ez dugu, ez du egiten eta ez du esaten. Gaizki, gaizki behar du horrela, ez? Edo, para la funa, hori nuen esan nahi, baina hori ere gertatzen dago, lokalean dauka, eta betza gordetzen du. Eta betza gordetzen du. Tio, txulitu, hogei milak ate, milaka ordu eman ditugu gontan, eta gero zuk, zuretzak horretzen dituzu horiek. Bez? Hori ere gertatzen da. Orduan, bueno, ze dira futxat. Mira, hemen, por ejemplo, mira, por ejemplo, ez nahi ditzen da. Osa, bitorri behar zenduken da, hemen kontua sortu, guri esan, eh? Errezen da, Moodle ORG, kontua sortu hor, Moodle Euskaraz, berrota bigarren ikastarua da, URL-ean 42, Moodle, eta hor pixka planteatu gaia, eta guk lagunduko dizugu hortan. Bestela, zuzenean Amosen kontua sortu, eta begiratu, haber, fitxategia hauetan, zuk behar duzun plugina, txera egin da, bueno, eka ongo da. Claro. Moodleak onartu duen, ala ez. Claro. Baina, Iñakik aipatutun pausuak segituta, Moodleek onartuta, hemen egongo da.
Eta hemen egon daiteke askotan gertatzen da, dira, por ejemplo, hola. Adibidez, hau. Zeregina, baina tin. Osa, azken berzioa 2.4koa da. Eta batein batek egin zuen hau, begirotzuen segitu mantenuarekin. Eta bertziorik bertzio, egin behar den garapenaztu nekatu edo egin zen, oberste proiektu batean hasi izan. Ordu bakarri da disponible 2.4ko bertzioa. Vale? Hor, egiaztatu behar zen duke, zure plugin hori, ze bertziora arte ekarri den? Hizkuntza aldetik, agian plugina... Badago. Baina, kate aldetik, hizkuntza aldetik, posible da, plugina funtzionatzea, baina kateak... Trackerra, guk itzuli genduen trackerra. Bai. Ikastolan batetik, bai da, berkatu, eh? Diari zuten itzulpen bat, guk jarri genuen, mantendu genuen, haunditu genuen, osatu genuen, eta gero, antzenez, ikastolan, etxez, gola urte batzuk. Utsi ziotela erabiltzeari, izan ziuten. Tracker, bai. Tracker, eramen dago. 1.0 arteko bertsioa dago. Normalean automatikoki modelek, amosek automatikoki ikertzen ditu kateak. Bale? Hemen oso hori falta da. Bai, hori. Ah, bai. Egia da, egia da. Ezkarrik asko. Hende indut eta erraztu. Oso osori dago itxuli gabe. Hau erabiltzea izate. Galdera bat, hor, justu aukeratu dezuen segmentu hori nahiko ohikoa da. Lehendik ez dago itzulita beste atal batean? Hori ba, hori da, lehen... Hori da lehen ez da gitu esplikatu nahi zen, gaur egun erabiltzen diren bestelako aplikazio batzuen aldean, amosek daukan gabezia. Ez da bat erosoa, segmentori badaukagu, mila bider. Gehitu iruzkina, mila bider itzuli du, baina mila, eh? Eta zabatu, iruzkinarekin batera doazen danak, gorde iruzkina, ezabatu iruzkina, mugitu iruzkina, hor badago, serie bat, benda eta garriz modulo guztietan azaltzen dena, eta joak itzulita ditugu. Eta amosek ez digu ekartzen. Eta bera putara. Eta lehenko gunetik nago pixat inakirikin oie inakirikin benga, tio. Enroiate, dile ez dozko legaztu joz, que hasi no se desarrollan algo desto. Ba, eke jartzen bezala, saber kupida pixat hartzen diguten. Evidentemente da, oso gauza, dezer osoa. Ez da... Depende, ba, ez du... Aukera hori auki dugu eta bertan behar hautsi dugu, albo batera hautsi dugu. Azken batean, online itzultzeak ematizkizun aukerak, bertan behar behatzen dielako. Eta hori da, igo, jetxi, igo, jetxi. Modua ematen duen, fitxatia jetxi eta gero igo. Hemen non baiten dago, da zuek lokaletik ekartzeko. Ez baldin bada, oso kontu pixat burutzua edo komplikatua itzuli beharrekoa, ba, bueno, normalean online egiten dugu, ez dugu. Estuvo hasta la José. Y tiene un segundo inconveniente y es los ficheros que exportas te los dan en el mismo formato que los usa Moodle y no hay ninguna otra herramienta que use ese formato. Entonces tienes que hacer primero un trabajo de conversión a formato de Transifex, a formato de tal, a formato de cual, y luego cuando consigues el resultado es hacerlo. Entonces esas herramientas o no existen o no funcionan todo lo bien que sería de ser, con lo cual te acabas metiendo en... Claro. Dejas unos problemas para coger otros. Claro. Todavía no. Pero hay que desarrollar esas herramientas de traducción, de conversión. Entonces, en un momento determinado, pues igual... Si no es mucho esfuerzo, igual es más interesante hacer el desarrollo. Ah. Vale, pues tío, va. O sea, amén, new strings o... Digo, SEO ser... New strings, cada vez menos, eh? Eta onartuta bidali. Nire kasuan, nina izenez, diazta, hau interrauta dago. Bost minututan, edo, oingo zuazkar juten da.
nork bere plataformatik hizkuntza paketea guneratzeko agindu ematen badu, oso gutxira, ja hori prestengo eta instalatuko zaio. Bai, nahiko oso, eta da, amosek daukan, abantaia ondia. Des? Biltzen ditu kate guztiak, baina berehala banatzen ditu. Berehala banatzen, oza, banak erara inmediatoa, ez? Oza, goain dela jabete batzuk, un par de años, tardau unas horas, o tardau un día entero. Ez gara ez inmediatoa, orduan, zoge, pum, pum. Bale, eta berdin da ze bertxo da okazun, zitenez, la 2.8, zabaldu dugunez bertxio guztietara, ba, zer esango da. Estandarra bada, ekarriko du, espaldin bada estandarra eta zuk plugin hori instalatuta baldin badakazu zure plataforman, hori ere ekarriko du. Vale? Alde hortatik abantaiak asko dira. Hori ez da gertatze Transifex horrekin, porque Transifex daka, bajatelo, es un jaleo tremendo. Vale? Orduan, gauza ona dauka, eta gauza txarra ere bai, ez? Orduan, amoze dauka oso ona integrazioa. Integrazioa gainerako Moodleen aplikazio guztiekin. Eta, bueno, gero. Zer esateko gauza gehiago dago, baina, bueno. Badago workflow, edo alako zerbait itzulpenak ondo izateko, ondo egiten, ondo egiten ez badegu, norbaite bai. Bizitzen dugu, nik adibidez laguntzen ez, baina... Pues, orduan, hori izan behar nuen, nik egin dut, new, o sea, alako abisua, ¿ves? Nuevas traducciones. Esan dut, pertxo guztietara zabaltzeko, eta onartu dut. Eta nina izen ez, zera, mantentzen duna, niri automatikoki onartu egiten dit. Inigo berriz hori aldatu beharko dugu, baina da, pixat, perkeri kontu bat. Inigo ez da ardura duna. Bale, orduan, inigorenak, zuke ingo bat zenu, gaur bihar, ingo pasen dutxulpen bat, nire agertu gultzeak hemen, bueno, abisua jasoko nuke, e-posta elektronikoan, zuke indu zula. Eta inigok atzo egin zuen kate batzuk pixat moldatu, eta nik hemen ditut, ba, autentifikazio zera, oarra jarri zidan, zango, bueno, pues, ni zuzenduko ditut, eta, bueno, nire hasi behar ikusketa, eta, bueno, inigo eta biok, ba, luze, gabiltzan ez, ba, elkarrekin lanean, eta zea, eta ba ditugunez, alako, bueno, irizpide batzu, ja, adostuta, nola esan, hau, kasu hauetan, nola esan bestea kasu horrietan, ba, jendea lehen ezaten da, tak, ba, bigarren iritzi bat, ba, ortografiak atzen bat baldin badago, edo, zen bat baldin badago, epe muga, irungitzea, pues, claro, eta da, beste arazo bat, kontestualizatu gabe agertzen zaizkigu kateak, ez dakigu aditza den edo izena den. Eta hemen antzen ezin igo kontura hau da, ez zela sustantiboa. Nominalizatu da zegoela nolare bait, horgatik egin du aldaketa. Vale, eta hori da, ba beste tresna batzuk bai duten abantaia. Momentuan nun agertzen den, originalen agertzen zaizu tak, kontestualizatu lekezu, ba zuritzulpena. Epe mugaren, hemen gaizki zegoen, iraungitzaren abisua. Egin ditu aldaketa batzuk. Nik onartu ingo izkiltanak. Ez? Dugu begiratuko. Lehenengo zabalduko ditut. Horzio guztietara. Eta gero, onartu eta gale guztiak. Eta bost, 6 minutu barrutanak egin dira disponible. Zua animatzen, baldin bazara, gure filtrotik pasako da.